GHK pozik dago errauste plantaren proiektua bertan behera geratu delako. Gipuzkoarren osasunarentzat berri ona dela nabarmendu dute. Eta hondakinak birziklatzearen aldeko apustua berretsi dute. Oso pozik gaude puntu honetara iritsi izanagatik. Akordio honek inflexio puntu bat ezartzen dio erraustegiaren aroari. Erraustegiari buruz lehen aldian hitz egin daiteke momentu honetatik aurrera. Akordio hau ona da Gipuzkoarren osasunarentzat, Gipuzkoako ingurumenarentzat eta oro har mundu jasangarriago batentzat. Errepikatu beharrez den adibidea erraustegiarena da. 2020tik aurrera ezingo genuke birziklatu daiteken ezer. Erraustegiak beraz ez zuen etorkizunik. GHKko presidenteak ziurtatu du eman zituzten datuak benetakoak direla. Eta hainbat alderdik datu horiek zalantzan jartzea ez zaio egokia iruditu. Kontratuak eteteko legalki estipulatuta dauden kopuruak eta ehunekoak aplikatu dira soilik. Erraustegia bertan behera uzteagatik, enpresariei ordainduko zaien kopurua hau da, 8.190.000 euro.